Elektrokimikean nigu nintzen laino 47 soldau. Ni etor nintzenen, 2 urtea, hasi zien montatzen. Bai, Da orduan sartu nintzen ni. Montatzen, italiano atzulgin. Gero, jarritzen martxan, da hasta nahitu ginen, Ja. 33 urte pasan nuitu da. Zenbait, noiz itxizan hori, 33 urte ondoren? Bai, Osa, haitu zinen lanean 33 urte, ez da, 33 urtenan. Da, zeiten zan elektrokimika, Jose? Horre egiten zen, sosa kaustika, lehia, eta gero egiten genuen azido klorhidriko. Eta hango materiala dana zen, gatza eta ure, eta karea. Korrientea juten baldin bazan, orduan klorura dana bertan irtetzen zuen behetik gora, zati makina eta produktutan zen berrotzaren bitarten, da orduan irizzion egin beharra. Zati hito egin bertzen den bestela, xaguk edana egatzen ziena arratuztuna bai. Xaguk eta afuera? Danak, da han zuen txaldea zeren arbola danak igertu ziren. Bai. Hala, ies egin behar da, buzo hausten bazen duen, hori indagatzen zen. Bai, bai, ni horretzeko laberri noiz iminetan, egon da eskape elektrokimikan da, ustaiek, kristala, hilo edan eitxita. Korrikan aldein behar izaten gen. Orduan zion hemen alkalde, Dionisio Telleria. Eta kateatak gane diputatu. Eta are dituztu mediok, sobrare, horik ekartzeko. Ni hor hasita gero, gure neo Saba Fermintzaileen han lanen, etortzen el año 1942. El 22 de agosto. El año 42 y el 22 de agosto. Etortzen hori. Kartituen honutza. Horitzerren kartzelan, ondarretan, lehen garai batean ondarretan zen kartzelea. Eta antzeren, donosti. Da, nire bete tontak horatzen naiz, etorrita, olen arnasi hartzeko. Aquí sé que se respira bien, chaval. Hori kompainia abezetzeko, aurta Madrigok. Kamino hori. Tren espezial batek usteetek hartzitula, nik inun ikusi, tunela hundia. Zati orduan zion egin da propagandaak, eta personak hilda likidaute jan egiten zuen umek eta zer da, nik gaizki segonoke, mekauen tal bat, nik hori nien nahitu sekula. Sekula ez gona. Eta bukatu zen, zenbait denboran 3 urte edo? Bai, aila gutzen ego 3 urteik. Hombre, klaro. Hori ja, aketortzien garaien, jarritzen hilaran, 100 metrona jarritzen hilaran, lanen, taka. Dinamitakin edo ziltzen ziren? Piko ipala. Dinamitea bai, baino hor goien ez zon behar izaten. Piko ipala. Baserri askotan. Gehianetan. Orduan frigorifiko itala esan duna? Frigorifiko itzoan, orduan, inun, keba. Gatza bota? Gatzatzea frigorifikoa. Gatza eta gero piparra utxe ematen txikoan, kolorea emateko. Urdazpikoai. Olamuz jutentzean, aurreti auzokoko juten zituan, euslanea, eustea, txerrie. Eitentzean, txerri lehen da bizi gantxogin heldu. Eta gantxogin heltzen zanen, maia da. Maia botatzeko garaien hankati heldu. Batzuk buztaneti hankati, batek aurreko hankati besteek atzeti eta besteatek buztaneti. Emakuma bat odol hartzen. Sangrie eiteko garaien emakumea odol hartzen, baldea. Gero nahazten zian ura odolura, odola egiten ziko, kola masa bat bezala, harik, eta urakendu egiten zikok. Bestela odola aguertu itek. Urakendu, eta ia, txerri egeatzen zanen, bigarren fasea erretzea zean. Erre, gero garbitu, gero tripakatea, gibela kendu, hori, txintxilika jarri urrengo egun arte. Ia urrengo egunen, ia ni bakarri juten itzean txikitzea. Txikitu, zeatan, txerri askatan jarri, gatza maten zikoan. Lukaikak, egiten zienak egin, altxintxilika, beste gaintikoa gatz askatan. Esaten zian, txerri ordekotan esaten zana. Batetik bestea pasatzen zituan,
txerri pusketa bat, olkik, 2-3, osea, pusketa batzuk eta ordekotan izaten zian baserri. Eta gero, alderantziz beste tokietan hiltzen zuenen? Hori, bai, ordekotan. Osea, nire acuerdo, txerri matantzea, izaten zian lehen da bizikoa Altamiko baserrin. Eta juten zitoan, eustea, Joan Landata zana, Jose Landata, da juten zitoan, goizeko bostetako, gozari txikie aprobetxatzea, goizen, aniz gozaria izaten zean, gero txerri hiltzeko indarren eateko.